Natura 2000 sarea, Europako balio ekologiko handiko espazio naturalen sarea da. Habitat naturalen eta basa flora eta faunaren zaintza ziurtatzeko sortua. Hartara, haiek babestu eta iraunaraziko dituzten lur edo eskualdeak izendatuz. Euskadin, 55 gunek osatzen dute Natura 2000 sarea, gure autonomia erkidegoko azaleraren 20% gutxi gorabehera. Gainera, gizakien eta naturaren arteko ituna ere bada, eta Europar Batasunean biodibertsitatea kontserbatzeko tresna nagusia. Kontuan hartzen du, orekan egon daitezela giza populazioen garapen jasangarria sustatzeko aukerak, jarduera sozioekonomikoak eta natura. Hortaz, bertako pertsonen bizikalitatea hobetzeko tresna ere bada. Natura 2000 tokiko ekonomia askoren eragile garrantzitsu bilakatu da, jarduera tradizionalena zein sortu berriena. Baso naturalak planetako ekosistemarik aberatsenetakoa dira, animalia eta landare askoren bizileku baitira. Gainera, uraren zikloaren erregulatzaile garrantzitsuak dira, lurzorua kontserbatzen dute, eta karbonoa biltzeko eta klima leuntzeko duten ahalmenagatik, ezinbestekoak dira klima aldaketari aurre egiteko edo haren ondorioetara egokitzeko. Aldi berean, basoek hainbat ingurumen zerbitzu eskaintzen dizkigute, baliabide ekonomikoak, esaterako zura edo basafruituak, eta isialdirako zein turismorako espazio erakargarriak. Europako baso naturalen ia laurdena, Natura 2000 sarearen babespean dago, eta Euskadin eremu horren 75% interes europarreko basoak dira. Gure basoak biodibertsitate handikoak izan arren, haietako animalia asko ez dira erraz ikustekoak. Batzuk gauez jarduten dutelako, eta beste batzuk ostopean edo landaretzan erdi ezkutatuta bizi direlako. Suge gorbatadun hau bezala. Sugea, anfibioen eta beste ornodun txiki batzuen harrapari izatetik, Artadiko adar artean abia egin duten arrano sugezale bi hauen harrapakin izatera pasa daiteke. Arrano sugezalea, gure gune lehorrak bisitatzen dituzten hegazti harrapari migratzailerik interesgarrienetako bat da. Narrastiak jaten ditu, sugeak gehien bat, eta beraz ofidio horien populazioen kontrolatzaile bikaina da. Arrano gazteak arretaz begiratzen du gurasoen portaera. Sugandilaren buztana kanpoan uzten ikasi beharko du, errazago ateral izateko, heldua izatera heltzen bada behintzat. Izkiko Parke Naturala Arabako lurralde historikoan. Bertako amestia Europan hoberen kontserbatuetako bat da. Baso honetan dago Iberiar penintsulako okilertainen populazio gune bakanetako bat. Basoak, kontserbazio egoera honean dagoenez, babeslekua eta elikagai aukera zabala eskaintzen dizkie okilei. Haiek intsektuak jaten dituzte, eta haziz eta ezkurrez osatzen dute beren dieta. Heldu da erreprodukzio garaia amestira. Bikote honek behin baino gehiagotan erabili du zuhaitz zahar bera abia egiteko. 20 egun pasatxoan gizentzen dituzte txitak, intsektuak eta untzfruituak nahastuz.
Ugalketari ekiten lehenengoak diren bikoteek, aukera gehiago izango dituzte fruitu horiek gizengarri gisa erabiltzeko. Basoetan ez da ezer alferrik galtzen. Lepahori honek bere lurraldean zehar patrullatzen duen bitartean, basasaguak aldituen ezkur guztiak gordetzen ditu urteko hilabeterik gogorrenetan bizirik irauteko. Karraskariak lepahorien ohiko harrapakinak dira. Lepahoriak hain ditu garatuta zentzumenak, non erraz atzematen baititu karraskariaren mugimendurik txikienak ere. Basasaguak aldiz, arrisku larrian dagoela jakinda, ahalik eta azkarren bilduko ditu ezkurrak leku seguruago batera eramateko. Kostaldea, lurra eta itsasoa elkartzen diren eremua da. Ingurune ezegonkor eta aldakor honek etengabeko aldaketak jasaten ditu. Klimak, haizeak, olatuek, mareek, jarduera biologikoek edo giza jarduerak eraginda. Kostalde inguruko etengabeko aldaketa horiek bertako izaki bizidunak baldintzatzen eta modelatzen dituzte. Eta horren bestez gainerako ekosistemetakoek baino moldagarritasun handiagoa erakusten dute. Euskal kostaldeak 180 kilometroko luzera du. Profil irregularreko kostaldea da. Itsaslabarraltuak eta lurmutur eta kala ugari ditu, eta tarteka itsasadarrak eta itsasoari aurre egiten dioten hondartzak ere bai. Gure itsasertza, biodibertsitate handikoa izateaz gain, giza populazioaren parte handi baten kokalekua da, eta ekonomia eta aisialdi jarduetarako gunea. Beharrezkoa da beraz, babes estrategiak abian jartzea, hain zuzen Natura 2000 sareak sustatu ohi dituenak bezalakoak. Gure kostaldeko labarre lezinetan ubarroi motxoduna bizi da. Itsasegazti hau kolonietan hazten da, eta eguraldi txarretik babestutako erlaitzetan egiten du abia. Txitak, 50 bat egunez abian elikatuak izan ondoren, arrantzarako lekurik onenaren bila ari dira. Ale hau, Urdaibaiko itsasadarraren bokalean itsasberan sortutako putzuen artean dabil. Bere hanka handi eta palmatuek ematen dioten bultzada baliatuz, ez du zulorik utziko aztertu gabe. Harrapakinak ez dira atzeman errazak. Baina saiatua izateak saria dakar, eta kabusala bain bat harrapatzea lortu du azkenean. Burutik hasita irentsiko du arraina, hegatxetako arantza zorrotzek ziztatu ez dezaten.
Natura kapetatxu jokatzen ere badaki, eta gure kostaldeko itsaslabarretako tarte zehatz batzuetan, aukera ematen digu munduko landare paregabe batez gozatzeko. Armeria euskadiensiz, esklusibotasunak landutako harribitxi paregabea. Edo labatera arborea ederra, itsasegaztiek ongarritutako itsaslabarretan maizago aurkitu ohi dena leku lehorragoetan. Lore deigarriak ditu, eta intsektu polinizatzaile ugari erakartzen ditu, lehorreko ekosistemetan funtsezko papera betetzen dutenak. Marearteko ekosistemak mareen eta olatuen etengabeko igiduraren eraginpean daude. Espazio honek izaki bizidun asko biltzen ditu, aldaketa atergabeetara ezin hobeto egokituta daudenak. Olagarro arrunta da bertako erregea. Kamuflajean nagusi, molusku eta krustazioen harrapari azkar eta espezializatua da. 5 zentimetro besterik ez duen txoko gazte honek tinko begiratzen die haren mugimenduei. Bera ere harrapari handia den arren, mimetismo zondarrean ondoratzea erabaki du olagarroa ez ohartarazteko. Halako harrapari hilgarriaren aurrean hobe eskutatzea. Barrualdeko hezeguneak Euskadiko Natura 2000 sareko beste leku mota bat dira. Prozesu hidrologikoetan eginkizun garrantzitsua betetzen dute, ekosistemarik produktiboenetakoak dira, eta natura oparotasun handieneko guneak ere bai. Garrantzi handiko ingurumen zerbitzuak eskaintzen dizkigute gainera. Ur iragazle gisa jarduten dute, lurpeko urak elikatzen dituzte, uholden ondorioak murrizten dituzte, ur asko atxikitzeko duten gaitasunarengatik, eta gainera klimaldaketa geldiarazten ere laguntzen digute. Alabaina aldi berean, planetako ekosistema euskorrenetakoak dira. Historian zehar, hezeguneak lehortu egin dira nekazaritza erabileretarako, edo hirigintza zein industria erabilerako lurrak irabazteko gure herri eta hirietan. Hori dela eta, Euskadiko barnealdeko hezegune nagusiak Natura 2000 sarean eta nazioarteko garrantzia duten hezeguneen Ramsar hitzarmenean sartu dira. Batzuk jatorri naturalekoak dira, esaterako Laguardiako Aintzirak, Salburuako hezeguneak edo Kaizedo Juso eta Reoko lakua. Beste batzuk jatorri artifiziala dute, halakoa da Zadorrako urtegia, Euskal biztanleen parte handi baten edateko uraren iturria. Kokapen geografikoarengatik eta ezaugarri bereziengatik, hezeguneak oso leku garrantzitsuak dira, bai bertako faunarentzat, bai migrazioetan edo negualdietan beste leku batzuetatik aterpe bila edo ugaltzera datozenentzat. Lertxungorriak gustuko ditu landaretzaz betetako gune ezeak. Oso ale gutxi etortzen dira gure barrualdeko hezeguneetara kumeak egitera. Isilka aritzen da harrapakin bila. Ura atzematean, astiro hurbilduko zaio, distantzia egokian lotu arte erasoa jotzeko. Deigarriak dira lertxunaren hanken tamaina, eta mugimenduen leuntasuna.
Oraingoan, karramarro gozoa harrapatu du. Gozea asetzeko laingoa ez seguruenik. Espezie bakoitzak bere rola jokatzen du naturan. Gure barnealdeko ezeguneetako ur-masak ezinbestekoak dira bertako espezieak beren bizizikloa osatzeko eta naturan bete beharreko eginkizuna betetzeko. Eltxoek ezegunek eskaintzen dizkieten ur geldiak behar dituzte. Ekosistemen katetrofikoaren funtsezko parte dira. Beste espezie askoren elikagai iturri baitira. Gure begien bistatik harago, urpean, elikatzekateak ere bere bidea urratzen du. Mariorratz ninfa hori, uretako fase honetan 3 urtera arte egon daiteke, eta eltxoen presentziaz baliatzen den espezie horietako bat da. Mariorratzek metamorfosi ikusgarria jasaten dute uretako fasetik lehorreko fasera igarotzean. Uretan bizirik irauteko balio izan dien azaletik askatu behar dute. Eraldaketa hori gauez egiten da normalean, harraparien kopurua nabarmen murrizten denean. Metamorfosia burutzen dutenean, ale heldu bihurtzen dira. Egun sentirako prest egongo dira elikatzeko eta ugaltzeko, eta hala beren bizizikloa osatuko dute. Ibaiak gure lurraren arteriatzat har daitezke. Planetaren bizia bermatzeko ezinbesteko funtzioez arduratzen baitira. Oso eginkizun garrantzitsua dute uraren zikloaren prozesuan. Lurzoruetako urak bildu eta itsaso eta ozeanoetaraino garraiatzen baitituzte. Biziaren korridoreak dira azken batean, lehorreko arroak itsasoarekin eta atmosferarekin lotzen dituztenak. Ekosistema konplexu eta anitzak osatzen dituzte, eta ezinbesteko funtzioa betetzen dute korridore ekologiko gisa. Gainera, paisaia modelatzen duten indar nagusiak dira, eta bizitzeko hain beharrezkoa den ur geza ematen digute. Gure bi isurialde hidrografikoetako ibaiekin batera, ustiapen handia jasan duen ibaiertzeko baso babeslea dugu. Hazkunde bizkorreko eta iraupen gutxiko espeziek osatzen dute. Halakoak dira lizarrak, altzak edo sahatsak, lur istilduetan aixe bizi daitezkeenak. Ibaiertzeko basoak ibaiaren mikroklima erregulatzen du, urbazterren egonkortasuna mantentzen laguntzen du, uholdeen ondorioak leuntzen ditu eta sedimentuak ibaira bertara sartzea saihesten du. Gaur egun lan handia egiten ari da baso hauek berreskuratzeko aurrera pauso handiak emanez. Uretako sistema horiek zenbat eta gehiago errespetatu, orduan eta leku oparo eta anitzagoak izango ditugu. Eta igaraba europarra eta halako espezieak haien jatorrizko lekuetara itzuli ahal izango dira pixkanaka. Zorionez, baditugu osasun oneko tarteak oraindik ere, urzozoa bezalako hegaztiei eusten dietenak. Urjauzien atzean jartzen dute abia askotan, harraparietatik babestu ahal izateko. Naiz eta horrek abiaren sarrera irteerak zaildu. Ibaia emaritsu datorrenean batez ere. Baina irizpide errazeko abiak arriskutsuak izan daitezke. Eskin oso hau zozo bikote baten lurraldean bainatzen ari da.
Zubi zahar bateko zulotxoan, bikotearen etengabeko sartu irtenek, txitak jaio direla adierazten diote. Ezingo dute errutea salbatu. Kondenatuta dago. Naturan, baten heriotza bestearentzat bizitzeko ate bihur daiteke. Gure ibaien morfologiak, kontserbazio mailak eta emarialdeak, espezie jakin batzuk egotea edo ez egotea markatzen dute. Uandre marmolatuaren kasuan bezala. Arrau, ibai baten meandroan, korronterik gabeko putzurik onenaren bila ari da, bere fase urtar eta ugaltzaileari ekiteko. Arraldian dago, gorputza zeharkatzen duen gandor dortxalde igarriak argi uzten du hori. Emeak noiz etorriko zain egongo da. Hau esaterako. Ugaldiaren garaian ez du gandorrik. Gorteialdiaren ondoren, banan-banan itxatxiko ditu arrautza txikiak putzuko ostoetan. Arrautzak hasieran 2 milimetroko diametroa baino ez du, eta erabat hidratatutako estalki likatsu batez inguratuta dago. Asteak aurrera doaz, eta errunaldia egin eta hilabetera gutxi gora bera, zentimetro bateko luzera baino ez duen larba nahiko garatuta dago, estalki likatsua utzi eta uretako faseari ekiteko. Larba aroa 4 eta 7 zentimetro arteko luzerara heldutakoan amaitzen da. Estuarioak ibaien bokaletan sortzen dira itsasoan hiltzean. Ur geza eta gazia nahastu egiten dira bertan mareen eraginez, ekosistemarik produktiboenetako bat osatu zorrela. Mareen dinamikak aldaketa handiak eragiten ditu uren gazitasun mailetan, eta horrek higadura eta sedimentazio prozesuekin batera, ingurune eta habitat ugari ahalbidetzen du. Euskadiko estuarioek funtsezko eginkizuna betetzen dute hegaztien migrazio bideetan, haien joanetorrietan atseden hartzeko batez ere, bai elikatzeko, bai eta negua igarotzeko lekua izateko. Mokozabalak horren adibide dira. Honako hau ipar itsasoko frisiar uharteetako ugaltze kolonia bat da.
Txita gazitakoan, pixkanaka ekingo diote Mauritaniarako 3.500 kilometroko migrazioari negua hantxe eman ahal izateko. Migrazio horretan, gure ezeguneak funtsezko gune bihurtzen dira haientzat. Mokozabalak estuarioen kalitatearen adierazle onak dira. Izan ere migrazioan, elikatzeko eta atseden hartzeko lekua baita haientzat. Urrez oso sakonean ibiltzen dira elikatu behar dutenean. Burualde batetik bestera mugitzen dute, eta mokoluze eta sentikorrak baliatuta, kiskilak, arrainak edo karramarroak harrapatzen dituzte. Beharrak aseta dituztenean, Afrikarako bidaiari ekingo diote. Neguaren ostean, Europako umatze leku ezagunetara itzuliko dira berriro. Euskadiko natura bereizten duten balioetako bat mendiak dira. Haietara igotzeko grinak, haien oparotasun naturalak, eta haien mito eta tradizioek baliabide turistiko preziatuenetariko bat bihurtu dituzte. Morfologikoki, bi isurialdetan banatzen da Euskal Mendialdea. Iparraldean klima goxo eta ozeanikoa duen isurialde Atlantikoa, paisaia berdez tindatzeko joera duena, eta hegoaldean Mediterraneo aldeko isurialdea, pixka bat lehorragoa eta muturreko temperatura zaleagoa. Airezabaleko kirolez gozatzen duten bidezidorzale, mendizale eta eskalatzaileei asko gustatzen zaizkie leku hauek, bai eta naturazalei ere, espazio horietako fauna eta flora behatzea gustuko baitute. Gure mendietan hain present dagoen abeltzaintza estentxiboak bere biziko garrantzia du. Izan ere oso iturri ekonomiko garrantzitsua da, eta gainera biodibertsitate oparudun mendiko belardi eta larreak eragiten ditu. Abeltzaintzarekin lotuta beti, 3 harrapari mota hauteman ditzakegu. Saiarrea batez ere eta zaizuria, gune horiek ilotzez garbitzea arduratzen dira, eta hala gaixotasunak zabaltzea saihesten dute. Ugatza, sarraskietako hezurrak jaten espezializatua, leku bakanetan baino ez da ageri. Honako hau gure mendietan bizi den bikote bakarraren emea da. Bikotea, elkarrekin hainbat urte eman arren, ez da inoiz ugaldu. Ohikoa da mirugorriak eta harrapari sarraskijaleak batera ikustea. Izaten dituzte liskarrak janari zatiak lortzeko. Egandoa zela janoi dituztenak, hezurrak txikiegiak ez direnean behintzat. Halakoetan mendiaren hegaletan bota eta barreiatuko dituzte gerosiago jateko. Ugatzak ez die uko egingo. Ez eta puskatzearren goigoitik bota ohi dituen hezurrei, zein miruek barreiatutakoei ere. Saiarreen begiradapean, gure emea zuhurki hurbiltzen da zalantzarik gabe irentsiko duen hezur zati batera. Gure mendietan, hain bereizgarriak diren arkaitzetan, sarraskijalez gain flora eta fauna espezie ugari daude ingurune horretara ezin hobeto egokituta. Arkaitz txoria adibidez. Joera arkaiztarrak dituen hegazti intsektu jale txiki hau, neguko hilabeteetan ikus dezakegu Euskadin. Tximeleta handien antzeko hegaldi laburrak egiten ditu, intsektu harrapaketan dabilela, hormatzarretako arrakalen artean. Ornitologian oroar oso estimatuak dira, ez baitira behatzen errazak.
Arkaitzetan kobazuloak ere aurki daitezke. Esate baterako pozalagoako haitzuloa. Ederrak izateaz gain, hainbat saguzar espezieren aterpe izateagatik nabarmentzen dira. Euskadin bizi diren saguzarrak intsektu jaleak dira, eta gau bakar batean intsektu asko jan ditzaketenez, oso garrantzitsuak dira izurriteak kontrolatzeko, eta oso onuragarriak baitere nekazaritzarako. Gure mendietan ondo kontserbatutako basoak ere badaude. Baso helduak dira, eta gizakiak ez ditu hainbeste kaltetu. Bertako zuaitzar edo hiletan, intsektu zurzale askorentzat, egokiak diren mikrohabitatu ugari daude. Intsektu horiek funtsezko zeregina dute basoko ekosistemetan. Izan ere, landare materia deskonposatzen eta birziklatzen laguntzen dute, baita lurzorua ongarritzen ere. Pagadiak adibide ona dira. Horietan batipat, kakalardoek, Rosalia alpina hau kasu, udako hilabeteetako jarduera frenetikoari ekiten diote. Arraldian emebila hasten dira arrak. Baina lehenago elkarren artean borrokatu beharko dute. Beren borroka labur, baina sutsuetan, banako bakoitzaren tamaina erabakigarria da. Tenka sendoak baliatuz, arerioak jasotzen dituzte enborretik kanporatzeko. Borroka gogorren ondoren, kopula garaian oraindik, eta arra gainean dutela, emeek enbor zaharren zirrikituetan gordetzen dituzte ernaldutako arrautzak. Euskadi lurralde txikia da eta biztanle asko dauzka, eta beraz oso kalte bera da gizakiak ingurumenean egin dezakeen presioarekiko. Historikoki euskal ekosistemei ezitzaien eman merezi zuten babesa, balio ekonomiko eta sozial handiko baliabide askoren hornitzaile garrantzitsuak izan arren. Biztanleriaren hazkundeak eta garapen industrialaren bilakaerak aldaketak eragin zituzten gure ingurunean, eta ibaien, estuarioen eta kostaldeko eremuetako uraren kalitatean neurri handiago edo txikiagoan eragin zuten, baita edapenean ere. Bertako basoei ere eragin zien industriarako egurra behar izateak, eta zenbait mendik eraikuntzarako behar ziren mineralak eta kareharriak eman dizkigute. Baina oraindik garaiz gabiltza berreskuratze estrategiak abian jartzeko. Apurka-apurka ingurune naturalean eragindako kalteak konpondu ahal izateko, eta batez ere biodibertsitatearen parte handia mantentzen duten lekuak zaintzeko. Egungo egoera alden neurrian leheneratzeko, Eusko Jaurlaritzak eta beste administrazio batzuek ahalegin handiak egin dituzte eta egiten dihardute kaltetutako lekuak berreskuratzeko eta ingurune baliotsu eta ahulenak babesteko. Horregatik, gure lurraldean ondoen kontserbatutako ekosistemak naturagune babestuen Europako sare ekologiko handienak babesten ditu, hots Natura 2000 sareak. Europar Batasuneko kontserbazio tresna nagusiak. Naturagune horiek behar bezala mantendu behar ditugu, ez bakarrik arriskuan dauden espezie batzuen eta euren inguruneen lehentasunezko kontserbazioagatik, edo ekologia ordena eta oreka berrezartzeagatik, baizik eta gizarteari eskaintzen dizkioten ondasun eta zerbitzuengatik ere bai. Gure ekosistema ugari Natura 2000 sarean sartuta egoteak eta ekosistema horiek kontserbatzeko eta haien funtzionamendua hobetzeko ahalegin handiak egiteak, gure ongizatea ziurtatzeko eta gure bizikalitatea hobetzeko lan egitea dakar.